Kaixo artistak begiratu zer egin dudan, itsasontzi bat. Gaur eskulan bat egingo dugu, eskulan hirukoitza. Itsasontzia, burua ustea eta txano bat egingo ditugu batera. Zer behar dugu hori egiteko? Folio bat, besterik ez. Gainera gero politena da, pertsonalizatua alditugula, ha? Bai, beno ba, zelan hasiko gara. Garrantzitsuena, folioa hartuko dugu eta horrela tolestuko dugu. Eskumatik ezkerrera, beste aldetik ere bai. Eta horrela, folioa tolestuta izango dugu. Hurrengo pausua zein izango da? Ba, horrela tolestu alizateko erreferentzia hartuko dugu. Orduan, gogoratu, hau behera begira, tolestu ere egingo dugu. Eta ja, tolestuta, hirugarren pausua zein izango da? Horrela tolestea. Baina beno, agian, argi pizka bat behar dugu hobeto ikusteko, ezta? Horrela, argiarekin hobeto ikusiko da. Beraz, alde bat, gogoratu behekoa, horrelakoa izan behar dela, eh? Ez aldrebez, bestela ezin da atera. Eta eskerrekoa, ere bai. Hemen badirudi pizka bat pasatu naizela, zuek ere ikusteko nire gertatzen zaidala, ez da gora zori, eta ikusten, hau izan da, laugarren pausoa. Eta horrela, zer jarriko dugu? Bai, itsasontziaren goiko partea. Zein izango da bosgarren pausua? Beheko eta lau, ondo dolestu, eta atzekoa, ere bai. Eta ia izango dugu gure lehenengoa. Ze horrela izkutatzen badugu, edo bueno, agian ez da izkutatu behar. Ja, nik izkutatuko dut. Ja, lehenengoa izango dugu. Begiratu zelako txano polita. Beraz, zein izango da seigarren pausua? Seigarren pausua izango da horrela tolestea. Eta ikusten nola geratzen den, hauze eta hauze. Ba, zazpigarren pausua. Horrela. Eta horrela tolestea. Eta ia ia, bigarrena izango dugu burua ustea. Baina burua ustea lortzeko, ze falta zaigu? Hauze, horrela tolestea. Eta ia bai, hemen txedago. Begiratu, hemen sartzen ditugu atzamarra. Ikusten? Eta kaizo artistak, zer moduz, eta gian hemen margotu alduzu, zeu zer jarri ahoa. Eta ia azkenean, burua ustea horrela egonda, ikusten baduzue, hirugarrena. Itxasontzia izango dugu. Beraz, honekin zer sortu dugu? Taran! Txanoa? Kurup! Burua ustea? Nyam, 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 nyam. Eta itxasontzia? Boga, boga, marinila. Animatuko zara? Zuk ere egitera? Ea ba, erakutsi beste bat arte.